artisau moduan hasi nintzen kasualidade batetik. Eskatu dozten azoka baten parte hartzia. Niretzako nire lana ez da lan bat bez. Azkenean da bizitzeko modu bat. Ez da gauza bat dela nator nire orduak sartzen, egiten do nire orduak eta jazta. Denbora guztian hau pentsatzen gauza berriak, ze kombinazioen, asko gustatzea. Aukeratzen dutela, patroia gaz markatzen dut, eta gero mozten dut, eta ia behin moztetu daukotenian jositen dut, poltsa edo motxila bat nahi dutena. Nondi dator inspirazioa edo ze lekutatik ikusten duzu. Leku guztietan daukot inspirazioa nik. Kaletik banoia ikusten dut zerbait, ez dakit, izen alda naturan, izen alda erropa kombinazio bat ikusiotena pertsona bat jantzita, izen alda beste poltsa baten, hainbat lekutatik hartzen dut inspirazioa orduan. Ez da gauza konkretu bat, da orokorrian. Horregatik esateot ez nazela gelditzen, denbora guztian hau sortzen buruan. Nik beti izate dut jentiari, nik sortzen dutela nire gustuen arabera. Orduan, erun aldau nire poltsa bat edo motxila bat emakume bat edo gizon bat. Beste gauza da gizonei gustatzea edo ez egiten dutena. Normalian gehienetan emakumeei zuzenduta dago produktua. Igual oso femeninua da egiten dutena edo ez dakite. Hasi nintzenean artisau moduan, baloratzen zala gauzak eta baloratzen ziren, azoketan ikustenan jentia baloratze bala nire lana eta... Baina gaur egun nik ustot gehiago. Jentia hasi dela baloratzen gehiago, artisau lanak eskuzein dako gauza die, bakarra die, ez da zubi huelak, jentia prest dau, igual, plus hori ordaintzera dielako gauzak eskuzein jakuak. Ez da makina batek egiten eta artisau moduan nik ustenaz gehiago baloratzen doztela zentzu horretan.